Bideotxo honetan azalduko dut nola atera ziurtagiri bat, titulo baten ziurtagiria, proba libreen bidez eginda badago eta 2021-22 ikasturtea baino lehen bada. Azken bi urtetan proba libreak kudeatu dira ja hezkuntza aplikazioaren bitartez eta ordun hortik atera daitezke ziurtagiriak, baina aurretik ez daude. Ordun hemen begiratzen badegu gure orokorra, tablón de anuncios eta notas oficiales libre eta base antigua, hemen dago jarrita azterketa libreak noiz arte kudeatu diran ikastetxearen barruan access datu base baten bitartez. Eta orduan, demagun, etortzen dela ikasle bat lehenago, data hau, baino lehenago proba libreen bidez lortu duela. Orduan, ikusi behar dago eta begiratu behar dago, zeintzuk diran lortu dutenak edo. Hemen agertzen dira, behin baino gehiagotan probatu badute, orduan, honek adibidez, bitan etorri da eta ez du zer lortu. Eta horrela dago, alfabetikoki sailkatuta. Orduan, bilatuko dugu adibide bat, adibidez, hau, Palacios, Martínez, Marta, barkatu, ez, beste hau. Pacheco, Melguizo, Valeria, adibidez. Honek 2019 aterrazun azaroan. Lehenengo deialdian. Orduan, bagoaz, administrazioa, zuzen, deialdiak, libres, pruebas libres de graduado, eta esan dugu 19. 19 azaroan da 19-20. Orduan hemen egon behar du 19 azaroan. Eta hemen dago datu base bat, hor ikusten ziren karpeta guztietan egon behar du access datu base txiki bat, eta hor dauden deialdi honetan apuntatutako eta kudeatutako ikasle guztiak. Esan dugun bezala, ikaslea deitzen da Valeria Pacheco Melguizo. Orduan begiratzen badugu, hemen daude 27 ikasle, konprobatzen dugu horrela dala, hor atzian, Valeria Pacheco Melguizo. Honek aterazun, konbalidatu zitzaizkigun bi hauek eta aterazun komunikazioan oso ondo eta orduan lortuzun tituloa. Orduan bilatu behar da access honetan, badaude konsultak, formularioak eta ze hori, eta egongo da txosten bat, berdez dauden hauek, dia txostenak. Eta orduan, bada certificación de resultados ziurtagiriak. Izen horrekin, agertzen da zea bat. Ematen diogu honi, ejekutatzen dugu, eta orduan agertzen dira guztiak. Hor, ikusten dira, orrialde asko daudela, eta orduan
bilatu behar dugu zein dan ikaslea. Badaude beti bi orrialde, bata euskeraz, eta horrengoa gaztelaniaz. Inprimatzen baditugu bi orrialde horiek, aterako da folio batean edo kartulina batean, alde batetik euskaraz eta horrengoan erderaz. Orduan, kasualitatez agertu da, lehenengo orrialdean hori, nahi genuena. Patxeko Melgizo Valeria, eta orduan, hori, hemen daude orrialde hauek. Karo, inprimatzen badegu horrela ikusten dan bezala hemen agertzen da garai horretan, zuzendaria eta idazkaria zea hori. Hemengo sinaduren zigiluak dauzkagu hori zuzendaritzan, orduan inprimatu dezakegu, idazkaritza data honekin. Zuzenean beste kopia bat garai hartan atera zan bezala. Eta orduan jarri zaiokegu zigilua, sinadurarekin, bai hemen, emakulada, bai Asierrena. Bestela, beste modu batez egin nahi badego, orduan hemen egin behar gendun hau itxi, eta hau emaioan bizta diseño, eta hemen aldatu, eta jarri datak, aldatu, eta izena, tal, eta hemengo data. Hemen ere, bi klik eginez, irekitzen da editore bat, non aldatu daiteke tekstua eta ze hori. Eta istean, gordo behar ditugu datuak eta itxi dut datu base osoa. Eta orduan hortik atera behar da. Baina demagun berdin atera nahi degula. Esan dugun bezala, esan zertifikazion de resultados ziurtagiriak eta orduan honetan eman behar diogu imprimir. Aukeratzen ditugu ze orrialdeak, kasu honetan izango zian desde la 1 hasta la 2, hasta la 2, eta horrela ateratzen da alde batetik lehenengoa euskeraz eta bigarrena gaztelaniaz. Ematen diogu aceptar eta imprimatuta aterako da. Orduan, hori, hemen dokumento honetan dauden guztiak, kudeatuta daude, karpeta hauetan, dauden datu baseen bitartez. Eta orduan, hor badago, azaroko azkena. Hau hemen dago, eta horrela egin behar da. Venga, beste bat arte.